Nire guztatzen, silitia pentsatzi mantekila larra idala. Kaletik ikusi da, ostia, andoi, jaingoikua, legitxo jaingoikua. Esperientzi milagroso batetik, malkutan eta... Edo fizikoki izto notaten, edo bai, igual fizikoki. Euskar batzuk urtean diz, baina... Egin ni oso faranaz album horrena eta lehengo kantie beti zen da, ez dakit, kutsuna, nire kanta kutsuna. Karo, geu ez, ezin dugu esan geu. Kontzertu asko diz, desastriek, Bona bukara, Berandu duz, Posta bijatu arramen. Joak entzen didazun gau bakoitzean. Ibai Silikato eta Xabi Barrutia, Silitia. Esan geike, bueno, burubiko animalixa bat dala, aitortu behar dotzu egu, baina espero ginula outfitai dago kixonez, bueno, beste outfit bat espero ginun. Pelukak. Ez dakit, zerbait ezberdina, edo zuzenekuetarako gehiago gerturaketan Silitia, edo... Bai, bueno, babitu. Una princesita, aquí. Bai, Marina Domínguez en camiseta de Carriot. Bai, shout out, Marina Domínguez. Eta esango lotena, taldian erabakixak bison hartzen arte dituzue, edo bakoitza dator bere kaosarekin. Ez. Bizion hartin hartu duz, ez da gauzak. Bai, Normalian. Bai. Osa, bizok gara buru pentzantia, da desizinoik bizion hartin hartu bieuz. Zer bestalan, algarete. Hori da. Bai, bison hartien izan da. Eta 150ko adostasun maila, edo zelan esango lot estilako erabaki errezak izaten askotan, ez da? Ja. Bai. Bai, gauza batzuk igual neuke itxeotek proposatu geisha, eta beste gauza batzuk igual zeuk, ez? Bai, depende igual asuntu, bai, ze gauza asko dos erditxik, nik uste. Osa, talde bat ez da bakarrik musiki etxi edo kontzertu gemati baitxik, eta gure kasuni, por ejemplo, igual estetikia, ez da izer, gauza asko ikutzen da dituz, ez da itxi. Bai, da bakoitzak igual dauke beren... ez? Bai, horixe, bere ambitua da, bere lekua. Hori da. Bere arloa. Horixe, baina medilla mouan, aldo Bai, esan, orokorrien... berreta maratxo. Bai. Bale, bada zerbait hori, bada zerbait. Hombre, Bilbo eta Lekitxo arteko ze gasolindegi restop edo afterretan sortzen da Silitia. Leioan, Leioan, fakultadean. fakultadean. Hortxe da, lehen asixa, hortxe esan geik Hortxe izan zen. asizala, ezta? Bertan ez auto inen, lehengo mailan, da bertatik hasi ginen, ja, horixe, feeling aukitzen da, proiektu pentsaten edo. Ados, orduen eta Euskal Herriko mapa musikala osatu behar badugu, lehenengo vinilua jarri biko ginuke, Leioan. Leioan. Venga, jarri digun. A ber, Hartu nun ja, dago? gutxi gora bera, zehazten dugu. Halako bat ez? Apur bat. Hortxe. Vale. Hortxe sorterri sei dago kixonez. Eta zeu, bai Lekitxon eta bai Bilbon, ze esango daikeike, erreferentziei dago kixonez, sormen erreferentziei dago kixonez, aurtzaruen, erabezaruen, zeuki dozu ezuek. Erreferentetzat. Ua, musikalki, Bai. berroetzen. Nik, txikitzan, akordaten az txapelpunk, Lekitxon, hori zala, estrella bat. Vale. Kaletik ikusi, duzu claro, da beren itxurape, bai, txapelpunken eulik eta hori ziren, kaletik ikusi da, ostia, andoi, jaingoikua, Lekitxo jaingoikua. Bertan momentu, la hostia zan. Da, hombre, bai, hombre, Iñiguito, fenomeno bat da. Fenomeno, ezberdina. Bai, Uniko. Zure kasua, Xabi? Nik akordaten az, amak erakutziztela behin David Bowie bideo bat, Life on Mars. Olako, ordenador satar baten, eta horretxaz akordaten az, hoxe izan zan igual nire lehengo, ostia, zer da hau. Txapelpunkeko Iñiguito eta David Bowie, ontsa ulertzen dut zuen estetikarena. Claro, bai, horixe, estetika, horixe. Bai, horixe, igual ez da, musikalmente baizik eta estetiki be... Hasieran begikolpe bat, lego begikolpe sartu jatzuen, ez da? Hori da, Bai, Prince, be bai, burura etordian. Edo, James Brown, de repente, horixe, esten ari june eta, estetika bat dauke, da nik uste tortik, be, mamaula, edo, ikusi hau. Eta gero Bowie nire kasuen, behintzat zelan aldatzen jundan, eta zelan... Ze bai, zilitean be aldaketa asko. Horixe, bai, totalmente. Eta bai musikalki, bai estetikoki zelan... Totalmente. Dauken bere ibilbide beraren hori, ez? Propixu edana, ez dakit hori... Ez da, aitortu behar dutut, ez da lan erreza izen biher, Silitia sailkatzia, etiketatzia.
Ez da biharrezku ez. Ez da biharrezkoa bez, hori da lehengo galderia. Hori biharrezkoa bez da, ez da, etiketatu behar hori, ez da? Ja, bai. Horre... Ja, bueno, ni azkenin pixkat lagundu egin naz horrekin, osea, azkenin ulertzeot egunkari batek esan bidabela, ez da inor joten dago eta ez da izer joten dabe. Ordu, bueno, ez dakite pixkat hori inaz, adiskietu inaz etiketekin, baina era berien horren kontra betigu. Eta horregatik Generuen, beste punky elektro euskal rock bezala zuen burua etiketatu izan horregatik. Hori da, apurri bat horren Bai, aurkako bai, horixe. aldarri Azinin bat. horixe etiketi sartzen. Punky elektro euskal rock, dazkan nian pop etxeu. Bai. Orduan ez da betxen. Brioche pop be esan dozue. Hori da. Bai. Da hone etiketa mogun hartu dugu, horixe. Brioche pop hitza. Dupen... Bai, gure lagun batek esaskun eta Horixe. da bixe hartu gendun eta listo. Brioche gisek azkenin mantekia pila dauke ez? Eta pixkate soberakin hori edo mantekia larrei eukitze horrek, ez dakit, niri gustatzen, silitia pentsatzi mantekia larrei dela. Osa, euskal estena goxatzera torri asiliti hartuen. Hombre, Bai, zelik, Bai. Bueno, esan duzu lehen ere joan, arte derretan, sortutako talde badala, esari bakarrak, egon die bestiak beste, eta gainera lehioako, arte derretako fakultatetea datoz belako etorrezan, SSS, bebai, J. Martina, zer ari da gertatzen arte derretan, esan geike disiplina arteko musikarisek esariela gero da gisa euskal estenan, edo... Bai, musiki azkenien zuzen haue da, edo direktu haue da, pintatzi edo ez da izarraitxe, baina orduan nik uste dut jente asko azkenin jotzen dugu, soinure edo musikara, edo bai, naturalki, badauela hor bide bat erdi egin je. Osa, ez da bakarrik konservatori xotik junzenken arlo bat, ez? Baina ez dakit, zehazki ze gertatzen ari dan, ez dakit, igual beti izan da holan, ez? Edo... Ja, eske... Eta ointxe igual hartu dabe zona handixa, igual taldiek, akaso hori zelike? Alde izan. Baitxa, karo. Balitxeke. Errenazimentu bat, hortxe... Balitxeke, bai. Arte horretako... Baina, bai, nik neupe ustate, naturalki emoten dago oso batala. Bertan arte horretan da... kontestu baten. Horixe, errez jo dozu hortara edo. Baina esan dozu hor, Xabi, bai ez, bapatekoagoa dela, eta horrek, akaso, erakargarri xau itxen dau artistaren esteneratze hori, edo? Igual gutako batzuntzat, bai, beste batzuntzako igualen naixa da eskulturi egin edo ez da izar, ez, baina... Zein toki doki ditzek, Silitiaren esfera. Ze toki, Bai. Ibaien haue. Lehentasunezkoa, Neure haua. letrak, ibainak di euneko, Bueno, euneko unin ez, Eneko 95. Bai, Xabi behidazten dago. Jo, noizin behin izaik emototzo. Bai, igual naukartu torixe papela edo, idazteko papela. Stage. Inoz ez dut seriotasuna sartun idaztia, ez dut uste idazle honan azenik, baina gustatzen jat. Da orduan, lekitxarra erabili, gero beste euskalki batzuk, edo haue gaztelania sartun, edo inglesetik bota. Edo italianotik. Edo italianotik, karo. Abesti berien, bizkaiera, eta bestelako... Marrokada, Niri igual moskeaten aben apur bat hori da. Paretak aukitxia edo. En plan, onarte alnaz heldu edo apur bat alnaz eskapa. Igual, nok esaten hau esetz. Señoreken hau esaten esetz. Listo, bota... Zuen letren barruan, badauela, ez da, bizipenetara eta norberaren... Alda itxan. Hortik be asko badau, ez da? Eta hain justu hortik galderia, nor da lorea? Nor da lorea? Neure ama. Lorea da, neure ama. Bai. Hau hori da. Azaldu guzu hori, konta guzu, garatu guzu hori. Gitxitxan indu hori. Musutxo balorea. Bai, musu bat ama. Horixe, nik gaina hori da, igual kasu bat, gitxitxan egin duguna. Kanta bat non horreri dedika edo super argi auki kantia horretxetako dala edo. Ja, gitxitan, ez? Gitxitxan. Da hui xan zan esperientzi bat, egon gine ondala, ja urte bete, ez ondala, bi, ja. Denbora iesidoa, ez da? Bai. Bai. Mirari oro tapatzen zauria, komposizio lanetan, ibili ginen, baserri baten orozkon, da horixe, esperientzi milagroso batetik, malkutan eta, horixe, lorea, kanti horten zen. Bertan kantan hori ditzen da asko berba, zelan, nire personalmente,
zelan askotan egoten dane konflikto bat igual ama eta semin artian, eta holako, bueno, danok bizi xaundu zen gauzak. Haixe da. Baina horixe, urrentzen zainean beren perspektibatik edo tal, basatu ostra. Ez que, zenbat emona ben, nire amak edo ze lako gauza honak emon nintxu zen, da, negarrez nor jaitxik, eskerrak emoteko berari. Da, askarin ez gara trebitzen bez esaten arpeira, edo... Zuzenekuetan amak ikusle moduen egon izan da, eta zer reakzio. Fans numero, bai, gure amak. Bai, geuriak, Bai. Arantza norea. Honenak. Toakiera bezarka ez du bat, ez da? Bai. Bueno, berezi izango da, zuen amak ikustean zuzenean, eta beuren reakzioa eta politxala. Bai, politxe izaten da. Ama majak daukauz, suarti eukiegu. Bai, Da listo. justo zuketanik, behintzat. Bai. Piano horrek utzi nau negarrez, zure esentzia agertu da, txokolate horren zapore, eta zure izanaren presentzia, zure izatea lorea, eta zure sabela oea, bainintzen zurea, zurrunbilo baten sartuta, eziotik ikusten zuri beltza, baina urrutin agonian, zure harima gertu bapatian, zure izatea lorea, eta zure sabela oea, bainitzen zurea. Klasetik helduta, sofa marroiean, zurekin ikusten nuen telebista, txokolatezko palmera banatuta jaten zure alboa. Musikak zer baduko, zuzenekuak di, ezta? Eta bidean gauza asko pasatzen die, ez talako ulertzeotrako, kontzertu bat ez tala bakarrik agertok iratzi, ezta? Kontzertu eguna, esela bizi ditzu zuek? On ja ez gara gu bakarrik, ordune... Claro. Lau pertsona horre bidetik. Baina txera aukote gutxinez basari, ezta? Horixe. Bai, azkenengo urtien ja laukote gabiz zuzenekuetan. Orduan ja pelikulik amitxain da, apur bat, ez da? Bai, aldatu Eta ondizia gonda, bitik laurako salto hortan, eta ez bakarrik zuzenekora begira. Bueno, handi ja igual ez. Handi Baina, xa. logistikoki, evidentemente, bai. Ja... Gainera taldekide bat Barcelonan bizi da, orduan... Horreko biakitxo gozak, Bai, komplikatzea itxo. Bueno, divertiduen dituz igual, ez da, gauzak. Bai, igual bai, pixkat, saltza gehiago, igual, sartu. Zela Pluralismo egunak, pues ez dakit, nahiko lasaixek, ez? Osea, jar... Chill batzu gara. Bai, hori, Chillers. oso chill ga, bai. Artutzu jarroiu. Kontzertu horreti da urduritxasun puntu berezi bat, kontzertuan ostekuan ja lasaiketako tarti hartzen dozue, urduri jartzen zari ondion be. Urduritxasunak? Kontzertu batzutan bai. Igual segun eta ze kontzertu dan, edo zema jente dauen, edo olako bat, bai, baina... Igual gentiak, Bai. Horixe atxarna igual. Bai.
Baina Jentek orokorren itxi ja- edo asko ikustia. Soldautetik gertu ongo zarera, hortxe ja... Claro, orduan igual... Hortentza pintxatzera. Bai. Bai, ni personalki nerviosoena ze pintxen. Edo fizikoki esto notaten. Edo bai, igual fizikoki bai. Bai, fizikoki Fizikoki bai. bai. Igual Euskal mentalki batzuk. ez. Euskar batzuk urtean diz, baina mentalki ez. Mentalki ondo. Ezta? Bai, bai. Eta une guztokua hau askoendako zera, kontzertu aurretikua edo ostekua? Hombre, Ostekua, ez? Ja, ostekua, Hor bai, ez da zelantzarik. bai. Segatxik. Joder, adrenalinia eta uste dut, ezta? Bai, Osea, erdi kolokaut, esaz... claro, hori da. Zentzu honian. Eta, Baina, bai. menik aldatu esan, adibidez, haue kutxabeltzine emon gendune diskoko presentazin gehian, hainbeste nerviosismo, en plan, gogo zegoazan, etxeko, engen du kontzertua, da etorriaten bajona bat, Kontzertu ina gero. Baina, osea, Fizikoa, Ja, igual, emozionala. emozionala. Emozionala, Expectativa asko jartzen bazuz horre, bai. ez, baina da super ondo junzalako. Bai, Osea, hain ondo junzan, adrenalina stopen eguan, bajatu nintzen, da kamerinutan, osea, nintzen inor. Osea, hori gatu Wow, nintzen. txiki-txikitu Super, zin. bai, baina, Idio. utzik, da jenteak txose, Hauze. ondo sos. Osea, etxera nahi jundalo. Osea, esto... Hori behin bakarri pasokatzi bai. Hori behin bakarri paseat. Da, Da, igual bertan izan zen. goia jodosu momentu hori, igual, Igual bai, tortuan, igual eta- da izan. Ez dut analiza ondo, baina, bueno, hori pasainat. Baina, bueno, generalin hori da, subidon, da, ondo pasatera. Kuriosua. Eta kontzertutan beti disfrutatzen da. Edo beti, baitz, ez da? Igual batematik pentsatu, kontzertua beti da gozamen Hombre, iturri. beti alegintzeza sos, bentzet sos erre... Bai, ez da. Ez? Raskaten. Hori da, Lane- bentzetea, kanta hau bentzet, ingot ez da izar, ez doten nahi inoiz, edo saiatuko nazago improvisaten, edo ez da izar, baina ez, kontzertu asko diz, desastriek, Bai, eta aber noiz bukatzen da, pentsatzen, bai, Baten bat baino. Baten bat bai, Wow. baten bat bai. Osa, niri horre gauza pasatzen dizen, nik normalin usta dizela, ba, igual, publikua, esto zulako ikusten oso sartun da edo. Hori, edo igual teknikue, eta pixka borde feedbackik onda, eta- orduan ezazu, Claro, igual gustora. ambiente eskasa, ez da ize, amaitzeo gola esto, buah. Bai, bueno, alderantziz Zorrek ikusi bere- dugu beste batzu Ba, badazela, ez da gehiena, sekulako gehiena. Ez handienak baten eta- bat izetan da, Baten bat, lan, gehienak hori, eskasa. gutxienei du, ez da? Positivismo, bai. Bueno, Euskal Herri Txikanpo baukotzu, Silite bauko bere lekua, nolakoa da biltzeten esperientzia Euskal Herri Txikanpo jotziana? Interesgarria ez da. Bai, politxe. Bai. Gaina, leku diferentitan ongara. Osea, lekuak, Areto diferentitan. areto ez? diferentitan, da gente oso diferenti, bai. Osea, asko kanbizaten dau. Territoriua, non Bai, ez? ibilizarin eta... Euskal Herri Txikanpo urteterakoan badau zerbait aldagaien bat asko aldaketan dana, soazen lekura soazela, edo... Gentiek geixa antzatzen dau. Bai, Normal. Bueno, Euskal Asturiasen igual asko. Ez que horixe, Eka iparraldian, iparraldeko amendik eta onarte. horrez. Ados. Hor nahiku, nahiko hori esango gu hori esela, mas, zelan diz. Zer? Bueno, atentu odo zela. Vale. Orduan geldirik geratzen diz. Eta, bueno, bai, igual interesgarritzen egiten da. modua, musika gozumitzeko beste modu, bat? Ez dago dantza izen bider, ez da? Ados. Hori bai, da, ero Sevillan eta Horre Sevillan danak, topera. danak loko doiez. Bai, horre Bai. dantza. Edo Dantza zer, total. Edo edo zen zer abarmena publikoaren mugimendua, esango zeinuketai. Mugimendua edo mugimendu Ixan eza. leike. Bai. Ixan leike. Hori da. Zaitzen astu, soinuaren mapaz, bigarren geltoki bat be, Amiko. zehaztu beharko dugu bikote, Bai. izen be, zuzenekuetan, bersinuak be, protagonista izaten dira. txerto. Orduen, kokatu iguzue bigarren vinilo hau, eta ez iguzue non, zeinegatik, eta segatik akoratu duzuen Vale. talde hori. Kantia da, sal del kotxen Herriko plaza. Da, Ados. sal del kotxe esan biogu Bilbo dala. Bai. Ze, a ber, Sale el kotxe Bilbo da. Bai, Gutzako ezta. behintzat. Osa, Bizkaitxarra Bilbo inguruen jarriko ginuke. Bai, esango baietz. Ados. Eta segatik aukeratu oso sal del kotxeren Herriko plaza abestia. bueno, urbil geratzen jaku, sal del kotxe. Bai, eurekin entzaixeten dugu. Eurekin daukeu lokala Lokala. ardizke, ordu bueno, hori, berez esan gutzako... Lagunak dituzue, gertukoak, eta kontzerturen bat ulertu due jodo zuela batera, ezta? Ez Ba, du, ez ez du jodiko. egon zen aukera bat, baina azkenin ez da Izan deixela zona hortarako, ez? Claro, Aldarrikapena, claro, eta dixe, hemen izan claro, dekotxetin, aukeratu digun. Aber egunen baten, zonagati badabe bintzat, zuzenekuen agertokixe partekatzen Total, zuen, ezta? Hori da. Ederto. Fijo, ez. Ona heldu nintzen egunian
plazan batu ginen gaba hortan, belarrira esan zenidan gauzarik zitalena. Aurpegionak jartzen saiatzen naiz, burua lekorretatik usatzeko, distrakzioak bilatu azkar, baina zer loak entzen didazun gau bakoitzean, zu baita ere bueltak altzaude zure gelakoean. Loak entzen didazun gau bakoitzean, zu baita ere bueltak altzaude zure gelakoean. Bilboko eskinatik nabil orain, zuta zureak ez ikusteko, baina berandu egia da, leku hau oso txikia da. Bilboko eskinatik nabil orain, zuta zureak ez ikusteko, baina berandu egia da, leku hau oso txikia da. Loak entzen didazun gau bakoitzean, zu baita ere bueltak altzaude zure gelakoean. Loak entzen didazun gau bakoitzean, zu baita ere bueltak altzaude zure gelakoean. Zu horregon eta ni hemen bakoitzatinko bere tokian, alegia zaitu distantziak, hobedo horrela ibiltzia. Eskatuko dotzuet, Euskal Herriko mapa musikal honetan, osatzen joatia gure dugulako, kultura arloko bai, baina ez dago zetan musikarekin lotura zuzen euki bihar. Hau da, mugimendu bat, espazio bat, dana alako figuran bat, zerbait Euskal Herrixan atenzioa ditzen dutzuena, kokatu iguzue mapan, esan zein dan mugimendua, eta segatik aukeratu duzuen hori, mesedez. Bueno, musikarekin dauke zer ikusi, baina, bueno. Bai. Hemen, Iruñan, Iepa. hor, adibidez. Hortxe gutxi gora bera. Donut. Bueno, ez dakit, Hortxe gutxi gora bera. Nik asko ez dakit honi buruz. Iruña aukeratu duzue. Iruñan ez dakit, movimentu asko dau. Gu jungaren bakoitzien, ez dakit oso gustora onga, eta zehazki hor dauen DLC kultur daitzen den irrati bat, oso, ez dakit, nik asko entzuten dut, eta lagun batzu da startien, orduan bai, hoxe, gomendauko neuke. Eta musikaren bueltako, saio bat, eta horren inguruko... Hori, bai, pintxadak, eta bai, holako gauzak itxetxo. Bat ez be, DJ-en ingurun, baina, bueno. Ados. Musika elektronikoen ingurun. Musika elektronikoa dago kixonez, zebe hortik be edaten dozue. Baitxa. Bai. Ni bat... Azikera bat, enen gendu bat, la misma, deitzen zan kantea. Bai. Eskasa, super eskasa zen. Astapenak, Bai, karo. Topalda, baina. Bai. Baina ez topa. Eskatuko dutzuet, ikustu ditugun, lau, vinilo honeitatik, Venga. bakotxak bat hartzeko, eta galderia irakurri zuet, altuera irakurri zuet, eta erantzun. Vale? Zein naixu. Hoxe. Hau. Bai. Venga. A ver, Batera, ez. Ez, bixetako batek. Venga, Xabi, hasi zu. Venga, ba. Bota. Existitzen den zein kantu gustatuko litzaizuke zuk konposatua izatea. Nio. Ostia. Itoizen musikaz blai albuman lehengo kantia ez lana, ustela.
Hoxe. Hoxe, Hoxe, zegatik, nahiko Xabi, ze dauko berezi xabesti horrek. Ez dakit dana dauke da, divertigarrixe da, musikalki excelentie da, ez dakit ni oso fananaz album horrena, eta lehengo kantie beti zen da, ez dakit, kutsuna, nire kanta kutsuna. Venga, Ibai, bota Ondo zure elegido. galderak ingoiez. A ber, gaur egun aktibo dagoen zein musikari izanen da hemendik 50 urtera orain duena, baino errekonozimendu handiagoa. 50 urtera. Claro, geu ez, ezin dugu esan geu. Oso apala eta humilla, Bai. Silitia. Superre. Jode, ez da hitxe. Oso Ez da hitxe esaten, Mikosis. Mikosis, bai, bitu. Mikosis. Mikosis taldea. Zegatik. Ona dizelako, neska abila dizelako. Mikosis diz, biruneska Gernika parekuak, ez da? Gernikarrak. Bai, Gernikarrak diz, uste dut. Bai. Hiru diz, ez? Hiru diz. Hiru. Bai. Da makina batzutez. Bai. Estilotan kokatuko genituzke. Nundik Ez bota alde. dakit... Brioche pop? Post-rock. Kontos. Ez dakit, eurek esango dabe. Vale. Guk ezagutu genitxun, Bolo-Bolo Weekenden, dala Donostien eitzen den festivaltxo bat, eta hor ikusi genitxun lehengoz zuzenien, eta enamoraute. Marixe, makina batzu diz, majatiz, da gainera merezi duen dabe. Goro dizutia. Bai. Engo dabe. Einengo dabe. Jor baietz. Ba, listo, hor txiztengo dugu, etorkizunak esango dau, denboralako poligrafo bakarra, ez da? Erto. Guazen, ataleko, bukara, Posta bijatu arapetia, Poligrafoa, Hostia, poligrafoa. Oso ona. Ez, guazen, zuen, ontsa jaingo duzuena, silitia ez da izango, zuen agotatik bentatentzun dugu ez da izango, sonarik bako 50 urte barruta aldia, baina, bueno, rankina etxo bat eskatuko dut dugu, zeuen abestixak, fangonaz esaten, Venga. bosta abesti izango die, eta esango dut zuetena izango da, bakoitzak abestixan titulua esan, eta batetik bostera, Jakin barik beste laurak. hori da, hor dago txistea. Vale. Aber zentzuk dien, zeuendako berezizak diena. Fangonaz esaten, eta aber gai garen, bale? Venga. Botatzeko. Ados. Venga. Txumiloba. Iru. Zez eta josa? Lau. Lau. Venga, lau. Lau. Ados. Laugarren leku Laugarrena. jartzen dugu Txumiloba. Bai. Lorearena. Iru. Iru. Venga, iru. Ondo. Txori bat, hiru ate. Bi. Bi. Ez? Bai, nik uste bai. Lehengu ez dakit. Ja, eske, karo, on daukau lehengua, da bosgarrana. Hori da. Oso ondo. Bi muturetan zabitze. Oso ondo. Eza, Josu fansari apur bat segurola, eta Ja, gero, bai. Zutarmendi, Ostia. Bost. I love Silitia. Oi! Ostia, ona. Bat. Holaxe Holaxe baleik, Ostia, zutarme dinen naban espero, Neupe rankingian, de repente. Ostia, onda. Ertoa, eskerrik asko, Ibai, eskerrik asko, Xabi, plazer bat izen da, horre bat, guretzat, eta jarraitzu egurrien, eskerrik asko. Mi esker. Mi esker. Plazer. Zeu idan hoi.